aurtengo Sagardo Berria! Olaxe hasi da Hernani Sagardoren 2014ko txotx denboraldia kontrako ezarriko taldea pozik gonbitearekin. Guri poza handia eman digu honek eta ba, eskertzen dugu gutaz oroitu izana. Aurtengo Sagardoren gati galdetuta berriz. Ondoko salduta, etorri gara ba ezpada eta earki sartzen ari zaigu. Dai, dai, Jose Mari Olaxe hasti hemen baleo, aikier ja da, aikier ja Sagardo aurtengo, aikier. Ah, zapor ez da hona da, ni earki gozaldu datorri nahez, gero partido jokatuta eta bazpare xabe hasiko naiz bestela bergero. Guandi pixka falta zeio, bai, gino ikustea, ona datorra. Aurtengo Sagar Rusta Makala izan den arren, batipat Normandiatik ekarritako sagarrei esker, kupelak bete-bete eginda daude kalitatezko sagardoekin. Sagardo gile bakoitza bere puntua emateo, baina uste generalen danetik neiko osatut etorriala. Gaurtik hasi eta apirila amaiera arte luzatuko da txotx denboraldia Hernanin. Hilabete horietan milaka lagun izango dira bertako 12 sagardotegiak bisitatuko dituztenak. Herriko alkateak jendea Hernanira hurbiltzeko deialdi egin du. Alak dena pres degula eta jendea hurbil dadila disfrutatzea aurtengo sagardoaz.